Bueno, kaixo eta ongietorri bikografiak saioko beste atal batera. Aurreko atalean umore auki genuen ardatz, Amaia Iraundegi eta Asier Kortabarriarekin. Gaur musika jorratuko dugu eta horretarako hemen dauzkagu Markel Idigoras, Nogen taldeko kidea, eta Lamia Mari, Oiana Razkin. Nola nahi ez duitzea? Oain detuatu Oiana. Oiana, bale, oso ondo. Zuek ezagutzen zenuten elkar lehenago? Ez ginen ezagutzen. Ez, bale. Ordu, kontatu nahi diguzue zeiten dezuen bakoitzak pixka bat? Bai, hasi. Bai, nik jotzen dut Donostiko talde batean, deitzen dela Nogen. Eta 5 partaide gera, eta ez dakit, daramagu jotzen 2016 bukaeratik, olako zerbait. Eta ez dakit. Oso ondo. Horrexe. Bale, oso ondo. Eta zuk? Nik rekorrido motzagoa daramat, ni Lamia Mari izenpean pintxatzen nabil, duela pare bat urte. Oain beteko ditut pare bat urte. Eta bietako bat bizi da hortik? Ez. Biok dezue gero bestelako lan bai. Bale. Eta noiz, zu adibidez, Oiana noiz hasi zinen? Duela 2 urte? Duela 2 urte, hasi nintzen. Eta ze kontestutan edo, nola hasi zinen? Duela 2 urte... lehenengo hasi nintzen duela 2 urte pintxatzen. Leheneneko kontroladora erosi nun duela igual 3 urte, karrera bukatu nolako, arte derren karrera, eta esan ez egiten den bizitzakin. Eta ni bizitzetan egon bar naiz beti, baina ez nun pentsatzen inora jungo zanik. Ni hasi nintzen, beti daukadalako kuriosidadea gauza berriak ikasteko, eta nahi nun ikasi, eta hola hasi izan. Pixkat brometan. Eta goratza ez nun izan ze lehenengo pintxada? Ez dazten. Hernaniko txozetan izan zen. Azkenean dena izan zen ere bai, ni hasi nintzen lagunak beti esatea ziatelako pintxatuan nola zen, txikitan nintzen nire kuadriakoen musika jartzaia. Eta MP3ak genitunean, nik betetzen nizkien MP3ak. Esatinen, kanta hau entzun bar dezu, beste hau entzun bar dezu, eta ordu bete esate ziaten, tabernetan gondela eta esate ziaten, Oiana, jarri bar dezu musika, lortu bar dezu musika jartzen edo, no seke. Eta justo kuadriako batek, txosnan zebilen, eta esan zian txosna batean pintxatzeko. Eta gaur arte. Oso, no. Markel, zuek elkarrezketa pilo batetan ja, aipatu dezue, Nogen pixkat sortu zela zu Danimarkara juntzinean Erasmusen. Bai. Lehenagotik musikarekin bazenun gertutasunik edola? Nik horrela, ni bakarrik ez. Familian beti egonda, izeba musikaria, anaiak beti ere taldeak izan ditu, musikaria da ere. Orduan, beti eukidet pixkat familiatik, gustoa musikagatik, beti abez, hemen inguruan familia askok bezala Gabonetan beti abesten dugu, topikazoa da. Baina, ez dakit, txikitatik gustatu izan zait beti musika. Entzutea, abestea, ez dakit, baina beti egon ez gertu musikatik. Bale, eta Danimarkara joan behar izan zinen, talde bat sortzeko. Bai, askotan hori inkoherentzia horiek sortatzen dira, ez dakit. Etxean eskuragai nituen igual, ez dakit, anaiaren instrumentuk edo lo que sea, baina behar izan nun nik nire bidea aurkitu, ez dut esango munduaren beste puntan, baina bai urruti. Eta ez dakit, hola sortatu zen. Nik uste musika niretzako sortatu zela behar bat bezala. Momentu puntual batean egon, inkietude hori neukana barrun, eta ez dakit abestikiten hasi nintzen. Eta gero Donostira etorri zinen, eta hasi zinen nolabait sortzen boskotea gaur egun zaten? Alexi ezagutzen nuen ikastolatik. Eta orduan elkartu ginen, eta esan nion, Alex, Dinamarkan honean, esan nion, Alex, eta berak, Alexek txikitatik musika jotzen du, gitarra jotzen du, eta ez dakit, hola sortatu zen, berak bazitun, milioika abesti eta bazitun gauza asko berak bere barruan, eta eginda, grabatuta, eta hola. Eta izan zen bai hitz egin nuen, eta esan genuen, ni ditut batzuk, zu beste batzuk, guazen elkartzea, guazen zerbait itea, eta hori eta gero batu zen ane. Eta gero latzeta jokin pixka beran dago. Izan zen pixka oso era natural baten. Bale. Eta gaur egun zerate ere, hasieran zeudeten nolabaiteko boskote hori ere. Bai, egon dira gora berak sartu zen, egon zen
Anek kanpora joan zen, Jone etorri zen, Jone Laspior, egon zen denbora bat, eta gero Ane itzuli zen berriro, eta gero Anek taldea utzi zuen, Eider Saez hasi zen taldean, eta gero Eiderrek bukatu zuen, taldea utzi zuen ere bai, eta Ane itzuli da. Eta listo, ez dakit, era oso naturalea izan da, ez dakit. Ematen du kristen kole horroia pasada, baina... Ez. Kanpotik ere ikusten da, orduan, lasai. Eta, Oiana, zuk adibidez ze musika mota jartzen duzu? Nik jartzen dut batez ere musika base afrikar, jamaikar, karibeño, Latinoamerikako ere basak dituen musika jartzen dut. Gero, izan daiteke gertuago edo urrutiago sustroi horietatik, hau da, izan daiteke behar bada elektronikoagoa edo gutxiago, segun sesioa, baina pixkat hori da ardatzen nagusia. Eta egon da plazaren bat, eukidezula zuk, bezakit, gustoko estiloren bat edola eta plaza jakin hortan ez dezuna jarri, zerbaitengatik? Ni orain txertan adibidez, pintxatzen ez batez ere da badaban eta horrela, eta hor askotan bertako ageanak normalean gaude warm-up bezala, hasiera ematen gauari, eta orduan askotan situazio horietan bai egokitzen naizela gonbidatu bezala datorren artistara. Egia da, Argentinatik, Kolonbiatik baldin badator, edo Estatu Batuetatik baldin badator DJ bat, noski bere gana egokituko naiz. Horrek ez du esan nahi ez detela pintxatuko, nik pintxatuko detela pintxatzen ez deten musika bat. Baina bai, nik baldin badaukat abaniko zabal bat, badakit abaniko zabal horretatik hau eta karta hauek erabiliko ditu dela gau honetan, eta ez beste hauek. Ja, pixkat hurbiltzen ere egokituz hori da. Bale. Asko komentatzen den zerbait da ere, Euskal Herrian orokorrean pixkat nostalgikoak gehala ez? Eremu guztitan oroar, ikusi besterik ez dago ikusentzunezkoetan ere, ze joera dagon remakeak egiteko eta aspaldiko gauza horiei pixka bat heltzeko. Musikan esango zenukete olako zerbait pasatzen dela ere? Nik uste baietz, dena da ziklo bat, jendea faltan botatzen bizi ez dituen gauzak, edo txikitan gaizki gogoratzen dituen edo erdizka gogoratzen dituen gauzak berbizitzen saiatzen beste ikuspuntu batetik ez dakit. Eta uste ez du erdun horrek pixkat eragin dezakela igual kostatzea musika estilo berrietara irekitzea edola? Bueno, kasu honetan nik uste jolasa, nik digi moduan esaten dut, beti dago jolasera irekia, noski eduki behar da ere mentalidadea pixkat irekita, baina jolastu gaitezke beti remixak sortzen ez da, nire pila bat gustatzen zait, pila bat gustatzen zait, hartzea edo abestiak ja dituztenak sampleak ja abesti baten introa edo letra edo ahotsa edo dena delakoa, eta beste erritmo batera moldatuta. Azkenean aldet, gaur egun entzuten da pila bat, Sudafrikan dago oso modatan amapiano musika estiloa eta musika pila bat, pop musika pila bat ari da adaptatzen remixak egiten genero horretara. Eta holako gauzen ikusten interesgarriak diala ere, publiko, ez da, musika igual berria hainbeste entzuten ez duen publikora hurbiltzeko oso modu erratza iruditzen zaitzen. Azkenean ematen aizea elementu bat ezagutzen duena, nasketa batekin. Orduan da ere bai, errexagoa sartzeko pertsona horiei. Bai, publiko berri batera hurbiltzeko edo, ez? Bai. Eta zuek adibidez kontsumitzen duzue? Ni nago oso engantzatua, duela gutxi Alexek pasazian eta nago oso engantzatua 1975eko azkeneko diskora. Eta ez dakit, orokorrean ez dut konsumitzen hola, ez dut esaten, tipiko ere bai, topikazo, denetatik entzuten dut, da pixka bat ere bai, ez dut musika, ez dakit. Ez dakit, neretatik entzuten dut bai, baina ez horrela. Hemen Euskal Herrian adibidez orain, Txopetek atera duela gutxi disko bat, asko gustatzen zaitena. Eta, ez dakit, adibidez bi horiek esango ditut. Ez dakit. Oso ondo. Zuk, Oiana? Nik esan barra dakat asko kostan zaidala entzutea musika modu ludiko puro batean.
Osea, beti ari naiz pentsatzen, hau erabili dezakedan, ezin deten erabili, eta orduan kostatzen zait jartzea eta entzutea hasieratik bukaerara eta hori modu ludiko batean. Orduan ari naiz etengabe, osea, ni musika jartzen naizenan entzuten makina bezala eta askotan, osea, entzuten dut hasiera, gero pasatzen naiz pixkat erdira, bukaera gustatu zait, bale, gero gehitzen dut zerrenda batera eta gero oso entzungo dut. Osea, da pixka bat kontsumo oso jebia. Bai, eta ez da gustatzen, horrela izatea, baina batzutan, askotan hori iten dut. Orduan nire kontsumoa da oso lokoa eta askotan ezin gonitzuk esan izen bat. Ja. Eta ez zuela jode zuen plaza kutxunen bat, plaza, sala, izan daiteke klub, nahi zuen. Ola horatzen ez zuena, toki hau. Ez dakit. Nik horretze bero nahi dut beti Azpeitin oso ondo, San Agustin oso ondo, ez dakit adibidez. Eske, esan baretero bai, ez dakit hemen Donosti Heterogenia, kriston muroa da hori zura aurrean eta publiko guztia ez dakit, kriston beroa da. Ez dakit, hori, eta kafean zokia ere Bilboko oso ondo, ez dakit hiruaiek esango ditut. Oso ondo? Netzako kutxunena, ni hasi nintzen lekua, ofizialki hasi nintzen lekua, netzako da Badaba, osea hori netzako da etxean bezala, eta superpozikote naiz, eta ere Badagon girua bereziki gustatzen zait. Baina egia da justo aurreko asteburuan egon naiz Gasteizen eta udan egon nintzen Gasteizen. Eta Gasteizen egon nintzen jaietan pintxatzen. Eta super sensazioa gelditu zitzaidan, baina eske gainera orain azken asteburu honetan bertan egon naiz berriro pintxatzen, eta jende pilo bat hurbildu zitzaidan, ez ateratzen bat gustatu zitzaien jaietako pintxada, eta orduan oraindik kutxunago bihurtu da igual. Osea, orain kontzienteago naiz guai egon zala, benetan guai egon zala, osea ez nola bakarrik nik sentitu. Esan dezu Daba, ez? Egia da Donosti inguruan bai komentatzen dela badagola DJ-en arteko komunitate bat. Hala da? Bai, osea, nik enun pentsatzen horrela zanik, osea, hasi nintzanean, ja esan honean, venga, ja pentsatu dut behin Dabadaban, ingo dut Instagram ofizial bat, zen bestela ari diatiketatzen ere Instagram pribatuan, eta da pixka bat arraroa. Eta egin un ofiziala, eta hasi nintzen jarraika, beste DJ batzuk, jarraik ikusteko gertatzen eta segituan, hasten zaizkizu jarraika ere, jartzen zaizkizu kontaktuan, eta eginda, osea, kriston sarea dago, eta sare oso polita eta zaintza handia dago. Osea, nik nabaritu dut, eta ez bakarrik Euskal Herri mailan, osea, Espainia mailan ere bai, jendeak idazten dizu, eta komunikazio osona dago, eta nik dudak izan ditudanan ezagutzen ez duten beste pertsona batekin, eta asko gertatzen zait DJ emakumeekin ere, osea, konfiantza berezi bat ematen dit, eta badago hor arrebatasun bat oso polita, eta hori, eta Donosti mailan dudik gabe. Ze ondo, hori garrantzitsua da. Bai, osea, hori da igual gehien engantzatu diana niri mundu honetara. Zuek musika taldeen artean ere badagolako komunitaterik? Nik ustez baietz, badagola. Igual, ez dakit ez ezagutzen zuen komunitatea ere ez, baina nik, kontziente naiz ere bai, gure estenan bai toxizitatea badagola, eta badaudela jende batzuk toxikoak. Kompetentziagatik? Bai, ez dakit, azkenen ere bai gaur egun jende askok begiratzen ditu zenbakiak, begiratzen du, abertzeiten duen ondokoak, baina pixkat prisma txar batetik edo, prisma enbidiatik edo ez dakit, badago ere bai puntu hori. Nire ustez, badago olako gertutasun bat eta olako familia moduko bat, baina batzutan ez du, toxizitateak gainditzen du, ez dakit, harreman edo elkarte hori gainditzen du. Ja. Ez da, niri batzutan. Osa, saretze hori edo. Saretze hori bai, saretze hori ekiditen du edo. Eta, ez zuela egon hitz egiten, zein izan den zuen plaza kutxuna edola, badezue ametxetako plazarik, hola, gustatuko litzaizuekena pila bat pintxatzea edo jotzea nun baiten? Zakit. Egia esan, ez nuke jakin esaten, azkenean ametxetako adibidez Victoria Eugenia bat izango zen.
baina ja egon naiz eta kriston izan da. Bete ditu, ja. Beti dago zerbait, beti dago, igual plaza batekin ez, igual lotzen gehiago, ez dakit, leku batek berezia jotzea, ez dakit, egia esan, esango dut, anoeta batean jotzea, ez dakit, belodromo batean jotzea, hori guapo bar da, ez dakit. Nino ere bai, kanpora jungeranean, egin genuen bira bat, Japonian eta Korean eta Kubara ere junginen, eta iruditzen egia esan kontrastea zegoela. Zintu inork ezagutzen hor, eta igual puntu batzutan erakargarriagoa dira horrelako plazak, benetan ezagutzen dezolako jendea, inongo kanpo iritzirik edo inongo kanpo feedbackik gabe ezagutzen zaituna zu. Eta gustatzen bazaio egiten dezuna, edo zerbait esaten badiozu, niretzako hori ere, hori bilatzea importantea iruditzen zait. Osea, jende berria ezagutzea. Ja, igual doala kontzertu bat ikustera, eta ja. Bai, eta igual, adibidez, Madrilen badago emakume bat, idatzi ziguna Instagrametik, esan ziguna bai ezagutu guntula kontzertu baten, eta pilo gustatzen zaiola, eta gure musikak lortu zula bera momentu txar batean zegoenean laguntzea. Azkenen nik uste horrek, eta ez da sensazionalista jarri gabe, horrek gainditzen du pixka bat edozein plaza edo edozein, azkenean pertsonek gainditzen dutela plaza, nire ustez. Ja. Ez dakit, holako historiet iritzen zaizkizunean, ez dut horregatik egiten musika, baina honegatik merezi du musika publikatzea. Jendeak horrela erantzun behar balin badizu. Ze ondo. Bai. Zuko, Jana? Nik ditut festak lekuak baino gehiago, festa konkretuak, eta bai gustatuko litzaidakela pintxatzea Bartzelonan Razmatazen egiten den festa batean, izena dola Voodoo People, eta gero, Voodoo Club, eta beste hola festa solte batzuk Madrid eta Bartzelona aldean, eta jaialdiren bat, ez festival bat izan dela Rototom, dela reggae, dancehall, tap eta, musika estilo hoien inguruan dagoen jaialdi oso potente bat, eta horre Ze ondo. Dez galera bat pixkata raro igual, baina. Egon zeate zuek pintxatzen edo jotzen, eta pentsatu, ikusi publikoan jendea dantzaten, eta pentsatu egon nahiko nuke hor momentu bat ikusten kanpotik nire emanaldia, ezak nola esan, nire kontzertua, nire pintxada. Bai, horratik erabatitut nire lagurak eta denbora guztian feedback askatzen. Ondo, gustatzen zu, dantzatzen izate, ondo. Eta dia pixkat nire islada, nik badakit han egongo banintz, behaien igual aiten egongo nintzala, orduan behaiek ikustea da niretzako ispilu bat bezala. Bale. Orduan horrekin ja nahiko gustu. Ja ikusten baituzu geldik, seinale txarra. Oso txarra. Bale. Ez ditut oindik ikusi, eta ere da ez diatela maite. Ez baino bai. Oindik eta gertatu baino, gertatze bada bai. Bale. Ostras, ondo. Bai, nire situazio pixkat berdina da. Nik ere, batzutan, igotzen garen estenatokira da ez dakit zer inezen egiten goran. Orduan, askotan igual esaten digu teknikariari, eta eguzu bideo bat ikusteko sensazio, baino inoiz ezin dezu bizi zer den kontzertu bat publikotik, edo zer den pintxada bat publikotik, goitik ezin dezu. Ez dakizulako zer den, ez dakit, espektakulo guztia, eta adibidez, soinu proba batetan altzea zu jeitsi, eta beste, adibidez, gure kasuan beste lauak egon jotzen, baina ez da berdina. Ez da sensazio berdina, ez dagoelako igual jende gehiago, ez dakit, ez delako... Ez da zuzenekoa, ez arnazten ari ere benetako, azkenean, esperientzian ikuste jotzen ari zeanean, zuzeneko batean da ere bai, hartu emana publikoarekin, ordan publikoa ez dagoen momentuan ez da jasotzen ari berdina. Bai, baina da zerbait ezinezkoa. Uste pixkat gauz ezinezkoak orokorrean niri gutxinez gustatzen zaizki, onditu dala, ostras, guapo gozen ezin da, bueno. Pues ya está. Eta, Markel, zuek adibidez, abestien gehiengoa euskeraz idatze ez du, hori autu bada? Da autu bat, baina da, nik uste
ez dugu ere konstiente egiten dugun zerbait. Azkenen, gure bizitza euskeraz da, eta gure espresatzeko modu naturalena euskera da. Orduan, ez dakit, ateratzen zaigu barrutik horrela idaztea eta horrela bestea. Bai egia da guk ikusten dugula hizkuntza ere bai margolariaren paleta bezala. Orduan, iruditzen zaigu zati batzuk gazteleran sartzea besti batzuk edo ingelesez edo dena delakoa, iruditzen zaigu beti aberasgarria dela. Osea, beti kontuan izan da egiazko zerbait egiten ari zehala. Osea, nire ere lotxa bizkat ematen dit ikusten baldin badet norbait eta niri ematen badi sensazioa, ari dela adibidez ingelesez abesten, benetan ikusten denean zerbait lortzeko ari dela abesten ingelesez. Forzatzen. Hori da, forzatzen. Nik uste zerbait naturala denean eta denean zerbait, jolasteko eta ezakit, espresatzeko aberasgarria iruditzen zait. Baina hori, marra hori suntsitu gabe. Bai, pixkateren egabe egiten denean, ez? Bai, hori. Azkenen, sartuko diogu esaldi hau, ondo geltzen da, bai. Azkenen ere bai, inevitable da guk musikare ingelesez eta gazteleraz entzuten dugu. Orduan, eta inglesak musikalidade oso fuertea dauka, eta orduan askotan komposatzen ari zeanean, agian, estribillo bat ateatzen zaizu ingelesez da bestea. Eta gero igual zintezu, baina hau ez da egitazkoa. Inbardet, benetazko zerbait, orduan euskera pasatzen duzu. Guai, ondo. Zuk, Oiana, arte zuk zure autaketa egiten dezunean, setlist edo ez dakit nola deitzen den, setlist esaten da? Bai. Vale? Setlista aukeratzean edo egiten dezunean hori abestien sailkapen bat edo, arte zuk kontuan hizkuntza momenturen batean? Ez, hizkuntza ez, baina orain, hasieratik egon naiz zentratuago, adibidez emakumeak egotea beti eta ez gutxi. Osea, saiatzen naiz beti emakumeak kontuan izaten, batez ere diren generoak badakidalako daudela oso epaituak. Batez ere, nik ere reggaetoia eta pintxatzen dut, eta badago estigma bat horrekin. Orduan ere nire hasierako intentzia zen erakustea badagola ere reggaetoia emakumeengatik, eta ez du zertan izan behar esplizituki feminista, osea, letra baino bai emakumeek sortzen dutela, eta hor dagola. Irutxuloko hitza egin zizun elkarrezketa batean, aipatu zenun azkenean DJ pintxaden bidez ere espazioak sortu daitezkeela, ez? Zuk ze espazio bilatzen duzu sortzea edo ze espazio sortu nahiko zenuke? Osea, nolakoa? Niretzako espazio, osea, nire ametxetako espazioa da, espazio bat superanitza, ikusten dela jende pila bat oso desberdina, asko ikustere bai, pixkat lautre da, ez da? Ez normatiboa den jendea, bai genero aldetik, bai ere, ez hainbeste txuritasun ikustea pintxadetan, aniztasuna. Orokorran aniztasuna egotea hori gustatuko litzaidake pila bat, eta ere bai, hori orain egia da gaur egun nire pintxadetan ez dutela asko ikusten, posturioa edo gehiago ikusten jendea dantzatzera, baina horrela jarraitzen nahi dut. Eta nire pintxada metxetakoa bai hori aniztasuna, dantzan zentratuta egotea eta ez postureoan, eta hori, eta askatasuna egotea. Hoi izango zanetzako, como perfecta. Zer ematen dizu zuri pintxada batek? Bura uste asko, kriston subidoia, gero kriston bajoia, baina, hartu emanak ematen, kriston subidoia da, ikustea dantzatzen dagoela jendea zure musikarekin, honek sonatuko du super klitxea eta ez naiz ezer berria ematen ari, baina horrela da, nik hasieren nuen pentsatzen hola izango zela partekatzea musika pertsonekin eta jendea hainbeste disfrutatzea, jendeak hainbeste disfrutatzea zuk egindakoarekin, ostras, kriston subidoia da, bai. Zuri nogenez zer ematen dizu? Nik uste dut pixkat antzekoa dala sensazioa, osea da zerbait hori montaña rusa bezala kontzertuan zaude goran, gero zaude beran, ez dakit, bai, eta lan handia, ordu extra asko, berandu arte, sakrifizio pilo bat, baina azkenean beti merezi du, osea, momentuz, horregatik segitzen dugu uste dut.
beti merezi du, orduan ez dakit hori. Balantzan jarrita, gehiago ematen duna, kentzen duna baino. Bai. Osa, ni askotan egon naiz kamerinoan esaten, venga, hau azkena, ez dit merezi, eta gero jotzen dut eta berriz subidoiarekin, osea da, demora guztian, kamerinoan hemen, eta gero hemen, eta gero, osea, baina bai, osea, azkenean, nik uste ez genukela jarraituko hemen, ez bazluke mereziko. Eta nik uste gaina zurea pixka ausartagoa da, azkenean zu bakarri zaudalako, zu bakarri nintzatzen duzu, orduan, ezakit, niri, osea, zuk esan zunan, kamerinoan beran, gu ere beran laude agian, baina ezberdinak nire ustez egitea zerbait taldean, azkenean norbait bera manima dago, heltzen diozulako eta igual gora ekartzen zulako. Baina hori, iruditzen zait, asko zausartagoa eta rollo, ostia, eske bakarri zaudenan, bakarri zaude, eta gaizki zaudenan, zuki barri duzu, buelta barri duzu. Bai, eta gogorra da, igual zoaz beste hiri batera eta zaude zu bakarrikor, hotelean, eta gero igual afaltzera zoaz beste DJ-ekin eta eramaten zaituztelako, baina hasieran zaude hor, kontxapai pintura zuela. Zu zurekin. Ba, bueno. Taldean igual beste babes bat egon daiteke, ez? Bai, baina gero ere bai, ditu bere alde honak eta alde txarra nire ustez dena bezala. Ja. Baina, ezakit. Zuek oso exigenteak zeate, zuekin, zuen buruarekin. Nik uste bai ez. Gehiegi. Bai. Horrek azkenan ekartzen dizkit niri burua usteak eta berakada horiek ere, osea, azkenean askotan da, eske ez dute honetarako balio, ez dakit zein nahi zen hemen, osea, eta batez ere igual ere, bueno, ez, pentsatzen dut rekorrido gutxi dara madalako, baina nik uste rekorrido gehiago dara madalean, edo baldin badaramat, berdina izango dara. Bueno, ja badaramat du. Bueno, bai. Oso ondo, bukatzeko, beste galdera arraro bat botako dizuet. Markela, animatuko zinak pintxatzera? Ostra, ez dut balio. Eske oso txarra izango nintzen. Eske ez dut horla... Nik uste dut, pasako nula oso gaizki, previa guztian, pentsatzen, hau ez... Esaterako, ez dut balio, ez da... Lagunen artean playlist bat egiteko, esaten dite, venga, zu, musikaria zera, playlist bat egin, eta... Ez, osea, sentitzen ez... Osea, nik musika egitetenean ez nahi zepaitua sentitzen, baino... Playlist bat ingo banu, zintu gitzen denbora duzean epaitua. Zei naiz, ez hau gustatu zaie, egon zen denbora duzean behira. Eskor kriston presioa dago. Baina hori ere ez dalako zure esparrua, eta orduan, musikaria zea, jarri playlist bat. Baina nik arte derrakin ditunan, eta ez zetenan, zuk arte derrakin dituzu, hazme un dibujo. Y si voy por escultura, ¿qué pasa? Azkenan hartzen dute oso orokorra eta kriston presioa dago, zer orduan azte zehazu, ez dut honetarako baldio, baina eske musikaria nahi. Egia da, uste baino, distantzian diago dagoela musika talde baten eta DJ baten artean, ez? Askotan ez dugu pentsatzen, depende DJ mota ere igual. Ez, edo, ere, esparru batzutan oso gertu gaude eta nik uste gaur kointziditu dugula pila bat eta ados gonden bat hau bestearekin, osea, beak esatez ditun gauzak esaten, eske, hola da. Eta gero beste aldetik, beste gauzatzuk oso desberdinak dira. Ja. Zuk jotzen duzu instrumenturiko jana? Abandonatuta da, nik jotzen nuen pianoa, nintzen urte mordoa pianoa jotzen eta gero ja hortxe gatu. Eta imaginatzen zean musika talde batean? Ez dakit. Eske kostatzen zait, gaur egun nabilen bezala kostatuko litzaidake asko, eske niretzako talde baten asuntoa iruditzen zait kriston lana dela ere bai, konprometitzea talde batekin, koinzidietzea denak, hori da niretzako igual gogorrena ingo zitzaidana, zen azkenan ni orain ninago, nik gestionatzen ditut nire denborak, talde batekin oso konplejoa da eta iruditzen zait, edo nire beldurra da ezingo nukela konplitu hori. Eta orduan talde batean sartzea da. Ikusten da, orduan hemen ere bakarka edo taldean bakoitza dauzkala bere alde ona, bere sakrifizioak. Orduan, oso ondo, honeaino, gaurko bikografiak, oso egia esan solasaldi interesgarria. Eduki dugu, bi musikarirekin, eta hurrengo atala arte. Eskerrik asko.